Nafarroako ipar-mendebaldean kokatzen den udalerria da Malerrekako eskualdean. Mendiz inguraturik dago Kaserna Arantzoko eta Askin besteak beste. Kokapen geografiko ezin hobeagoan dago Donostia eta Iruñaren artean. Erraz jarri dizuegu gaurko saioaren topagunean, nola ez ba Donesteben egingo dugu gaurko geldialdia, gogoz, grinez, irrikiz gaude jakiteko zer aurkituko dugu hurrengo minutuetan. Beraz, eroso jarri, ez arreta galdu, astear goaz eta. Bueno, Arantza, zemuz? Ongitazu. Ebiltza gaude Donesteben, zuen herrian, eta bueno, beti bezala gustatzen zaigu jakitean nondik datorren Donesteberen izena, ez? Bai. Bueno, Donesteben bere garaian zen Donesteben, raten duen bezala San Esteban bere garaian, ez? Eta lehenago zen, hau dena zen Valle de Lerin. Eta hor ziren ja, herri batzu sartu garen barrenean, bertzia ziren Basaburua Menor eta Basaburua Maior. Ez? Gaur egun horregatik egiten dela nolabait hiriburu bezala, ez? Hemen Malerrekako hiriburua, ez? Hoixen, bai. Eta, bueno, hor azkenean da herri eremu aldetik txikina, baina biztanleen arabera handina, ez? Handiena. Zen, ja gara 1600 biztanle, baina gusten duzen bezala, zerbitzuak eta etxeak eta diren bezala da, bueno, azkenean da... Giratzen dula, ez? Hori da, bai. Ikusten dugun bezala, bueno, uste hemen gure parean aurrez haude dugula zuen udaletxea, ez? Hori da, hau da, herriko etxea lehenago zen eskolak. Alde batean, hango eskuinaldean zeuden neskan eskolak eta hemen mutilak. Eta gainera nik ikasi nuen hemen, eta bueno, nahiko berezia guretzatzen, karo, frontoia ziren ja hauek erabiltzen ginuna bere garaian, ez? Eta ja aspaldi ja etorri zen honat herriko udalak, eta hemen daude ja zerbitzu guztiak. Hemen egiten dituzu zuen batzarrak, ez? Uste erabaki nagusienak hemen hartzen dituzu, ez? Hoixen, bai, Donesteben dago bakarra partido bat, eta ez barkatu bi. Da EA eta bertzia da PP-koa. Dire 8 eta 1. Eta hemen egiten dire bai plenoak, bai komisioa guztiak eta denak sortzen dire hemendikan, bai. Bueno, politikaz aparte ere, ekonomiaren aldetik uste lehenengo eta bigarren sektorea ez diela oso nabariak, baizik eta hirugarrengoa badu bere pisua, ez? Bai, lehendabiziko sektorea dugu bakarra auzo bat, justun Iruñetik etortzen zarelikan hor eskuinean Kasa Joan Zenea ez dakit ikusi duzuen, hor badila zerbitzu batzuk eta Bortz baserri, baina gaur egun ja nekazaren arloa deus ere. Gero Donamari aldetik bada bertze baserri bat eta hemen Gotxin bertze bat, baina ja nekazaren arloan ja gutxi. Gehiena ditugu dire zerbitzuak eta industriak. Industria ditugu bi enpresak handiak, denak egurrakin lantzen dituztenak eta hortikan lan egiten dituztenak, eta bertze gaineko dire zerbitzuak. Dendarik, banku etxeak eta Nafar Gobernuko zerbitzuak dena daude hemen. Bai nekazal ganbara hemen dago, bai nasugintza ere bai, gero ine hemen seguridad soziala, Zederna Garalur, denak daude denak Donesteben olabait, bertze 13 herrieri zerbitzu emateko, ez? Bueno, horri, etzaiten dugunean pizkate zerbitzui buruz, gero ekonomia eta festei buruz, ez uste noiz ospatzen dituzu ez dakite festa ez dakite entzutetsuenak edo... Hemen San Pedro. San Pedro dugu da ekainaren 29an, eta eguna nahiko politia izaten da, zeren hemengo gaztiak, badire dantza nahiko berezia egiten direna Elizatarin, eta giroa nahiko politia, eta dire justun San Ferminen bezperan, orduan ja sortzeko giroa eta... Aproposa, bai. Hori, festen aldetik baita, diozue kirolen esparruan edo arloan pilota joko oso famatua lasoa ditzen dena, ez? Bai, hemen, erramar dugula, aspaldin hemen Donesteben pilotarik ahitz famatua izan ditugu. Gaur egun, laixoa zen bere modalidad zaharrena, gainera, gero ikusiko duzu, baina frontoia nahiko berezia denez, zen bi pareta, baina erdian, orain dela aspaldin patu zen tiki bat, eta mugitzen zen. Orduan, kuriosidade hori merezi dela ikustea, ez? Eta laixoakin batera, hor badire ere artesanoak.
zaharrena bizi dena guainikan Eusebio Arregi ja utzi du, baina nolabait gazte bateri pasatu dela pixko testigua eta ida gazte horrek ja lantzen laxoak eta bueno, artesaniako ferietan etortzen da eta bueno, errateko merezi dela ikustea eta bueno, bederen ez dugu galtzen olako aukera, zeren transmisio hori merezi dela egitea. Beharrezkoa da. Hori da, orduan, eta horrekin batera ere dugu, remontista famatuak, eta horren artean dugu Ezkurra, dugu Lizaso, badugu, eta Gaztitxok ere aidere bizkot, beren eskutik ja aurrera ematen. Bai. Beraz, bizitariak etortzen diren, badute hemen ondare, anitza edo ugaria pixkat ikusteko, disfrutatzeko, ez? Bai, gainera erramar dugula ere Donesteben, hemen bizi zen Moreno Torroba, eta zen musikari nahiko famatua, Zarzuela lehendabiziko berak, bai. Eta, karo, bera gero Madrile joan zen bizitzera, eta beren esker ere handikan etortzen ziren jende haunitz, eta bueno, hemen udan, orain dela 20-30 urte, giroa ez zugarria ederra zen, zeren udan etortzen ziren, ostatu bete-betia, gainera, eurentzat zen, dinamismoa ematen zion, udan zen hori oporrak etortzeko, eta hemengo jendeak denak batzu familia, bertziak laguna, bertzi ezaguna, sortzen zen giroa, ez? Eta ikusiko duzen bezala, etxeak ere, hain handia denez, lehenengo familia ziren horrela, ez? Familiak ederrak, orduan, gaur egun hori dena aldatu da, herrin estruktura ere aldatu dela honitz, zeren kasko gero eta jende gutxia dugu, eta gehienak kanpoan bizitzen, eta hor gabiltza berria dinamizatzeko eta zerbait egiten den. Eta nola ikusten dezu, pizkat urrengo urteak edo etorkizunari begia pizkat suspertzeko, edo berrio kanpo galderik jendia ekartzeko, ezagit? Hombre, asmoa da nolabait kaskoa, etxe ederrena daude kaskoan, zeren, karo, pensa, ditu 700-800 urte Doneste herria bera, ez? Orduan, etxe horiek nolabait rehabilitazioko arloan sartu behar diren, eta, nire ustez, bai udal aldetik eta pribatu aldetik, pixko eta aberria kapaz garen, hori da. Eta gero horrekin batera, jaketxu hainbertze zerbitzuak, elkarteak eta erakundeak, nolabait, abez kapaz denen artean, ez? Boltzada emateko eta aurrera emateko herria, ez? Oso ondo, Arantxa, mi eskerrenagatik horrela den, eta beste bat arte eta ondo segi. Eskerrik asko zei. Venga, agur. Bueno, Isabel, zemuz? Ongitazu. Hementxe gaude, Donesteben, eta hurbildu gara pizkat Egorriagako zubira, batzen direlako ibai desberdinak eta ere nabarmentzen delako uraren importantzia herrian, ez? Hoxe, hemen alde batetikan heldu da Ezkurratikan heldu da, Unatino, eta bertzaldetikan Donamari aldetikan heldu da Espelura. Eta hemen bertan juntatzen dira. Eta orduan, hemendikan bidasora gaino, eta hemendikan 500 metrora dago bidaso ibaia, hartzen du bertze izen bat, Galbaraialde izena. Eta gainera oso berezia da zen errekak ere markatzen du herriko muga. Orain dela 30 urte hori dena etzen existitzen. Etzen jauz ere. Denak dire egoitza berriak, zerbitzuak, eskola eta hainbertza gauza dira, eta hemen eskuinuko aldean dugu Alde Zarra. Alde Zarra oso Alde Zarra polita da, gainera ere babestua bere garaian, izugarrizko etxe ederrak, 18. mendekoak, 15. mendekoak ere badira, eta nahiko herri polita eta bizitatzeko modukoa. Ez bakarrik, pertsona, baizik eta, animalia badaudela hemendik arraia konkretuki, izokina, denetarik, ez? Eta hoxe, errekak, badakizue arrantza aldetikan, orain dela, egonda arrantza debekatua edo itxila urte batzuk, eta joan den urtean ideki zen, berriz, eta hori eginda batez ere berriz bultzatzeko hemengo hori zukerran dutzuna, animaliak eta espeziak, hau da, amorriak eta izokiak batez ere. Orduan, amorriak berriz idekiko da beda, uste dut idekia dagoela, eta amorriak ikusten dira. Eta izokia alietu da ja Unatino. Joan den urtean ikusi zen ja izoki bat hor bertan, eta arroltzak da,
Eta bueno, pues hori oso importantea da. Horrek zer nahi du ere bertzaldetikan, uraren kalitatea ere ona dela, hori ere erran behar da, hobetu dela azkeneko urtetan, eta nik uste dut hori denondoko ona dela, ez? Eta gero bukatzeko ere aipatu behar dena, hau bain lehenago errandizuet hori dena berria dela, eta kanalizazio hau ere berria, orain dela urte batzuk egina. Segurazki gaur egun hau etzen eginen. Lehenago oso paisaia polita zen, ailetzen zen lurra errekaraino, eta hemen bainatzen ginen aurra ginela, eta oso polita zen. Esaten zenun bezala hori, ikuspegi dotorea, politak, hemen badakagu mendia, orain pizkate txurituta, baina polita, ez? Bai, eta gero hori, erran behar da, hemen, tramo honetan, hemendikan bidasoraino, dela arrantza eskola. Orduan, jendea etortzen alda ikastera arrantzan, nahi balen badute dia batekin edo hemengo enpresekin hori bai, arrantza egin behar eta gero berriz lixato. Zaitasun desberdinak, ez? Arrantza egiterakoan. Bai, zeren, klaro, babestua dagonez, eta gero ere erran behar da, bidasoa ibaia lik dela, lugar de importancia komunitaria erraten dioguna, eta horrek erran nahi du, horre badula bere garrantzi naturala eta babestua dagola, ez? Eta orduan alde hortatikan, nik uste dut hori ere azpimarratzekoa dela. Beraz, kalitatezko ura dakazu, ez? Bai, kalitatezko ura, ura oso importantea da gaur egun eta gaur egungo gizartean urak du gero eta garrantzi gehiago, eta nik uste dut hemen gizartean poliki-poliki aigarela zaintzen eta guartzen zenolako garrantzia duen, ez? Eta hemen nahiko paraje berezia da zen, hori erran dugun azkenean ditugu 3 erreka oso importante, Ezkurra, Espelura eta Bidasoa, eta hemen tarte txiki batean bertze bat, Galbaraialde. Eta horrela ere egiten du inguruak, ez? Hemen Doneste da herria handia, eta zonaldeko jende guzia, Malerrekako jende guzia etortzen da unata, ez? Eta pixkot, urak egiten duena gizarteak ere egiten du, bai. Oso ondo, mi eskerrenatik Isabel, eta ondo segi, eta beste bat arte. Gaurko emanaldian edukiak pizkate hankaz gora jarri ditugu eta beti presente izan dugun arkitektura atala azkenerako utzi dugu. Kasu honetan nahita nahiez, ikusiko duzuen bezalaze garrantzia nabarmena delako. Bueno, Mikel, zemuz, ondo, hemen zegoen zure herrizkan, Doneste ben, eta kipitapa goaz leku batek bestera, eta orain San Pedro Elizan gaude, hurbildu gara, eta honek zenolako historia du bere baitan. Bueno, San Pedro Elizak, azken finean, Doneste beren ere historiarekin, sustraian dago, ez? Eliza hau, adibidez, geografikoki ere, kasi herriaren erdian dago, baina baita ere herriko historiaren erdian. Azken finean, Doneste be, aspalditik kondadu bat zen, eta kondearen gazteluaren sustraiak hemen ditugu, eliza honetan, ez? Azken finean, kondearen gaztelua zelako hemen kokapen berdina daukagulako. Eta horren adibide bezala, adibidez, daukagu Elizaren dorrea. Elizaren dorrea gazteluaren dorrea zen. Eta baita ere, Elizaren egitura aldetik ere, azken finean, erdiaroko gazteluaren defensarako erabiltzen ziren lehioak adibidez, Elizan baditugu hainbat. Hori da horren adibide bezala, ez? Hau da, gezi lehio eta defensarako erabiltzen zituzten lehioak hemen baditugulako hainbat, ez? Dorrean eta Elizaren perimetroan, ez? Beste lekutan. Beste lekutan, bai.
Eta hoxe da. Hose da, ez? Bai, Hala bai. da. Pizkat barneratzeko edo gehiago jakiteko adibidez, hemen gure aurrean dago hori San Pedro Elizaren retabloa, ez? Erretabloa eta hori da. hemen ikuste da uste San Pedroren figura, ez? Edo irudia. Bai, gero Elizaren bitxikeri handienak bezala, daukagu 3 erretala ditugu, bi txiki alboetan, eta gero erretaula nagusia hemen erdian, ez? Erretaulari buruz, adibidez, sagrarioa, bai badaukagula, badakigu, sagrarioa kasi 100 urte baino lehenagokoa sagrarioa da. Gero, rokoko, barroko estiloko erretaula dugu, 3, baina erdikoan badaukagu herriko 2 zaindariak. Azken finean, kondaduak zituen, izaten zuen zaindari batzuk, ez? Eta hemengo kondeak zuen San Esteban, Donesteberen zaindaritzapean zegoen. Eta orduan, ondoren bai badukagula, Eliza, gaztelua Eliza bihurtu zenean, San Pedroren zaindaritzapean jarri zen parrokia eta baita ere herria. Horregatik, ospatzen ditugu San Pedrotan gure herriko besteak, ez? Baina egia da, hori daukagula lehendabizi herriaren zaindaria Donestebe, eta Elizaren zaindaria San Pedro. San Pedro. Hori da. Eta zer esan dizaguko zu pizkate hor dakagun organeari buruz? Uste dut famatua eta ospetsua hemen. Bai. Gainera, Elizarrak sartzen direnean mezanan, sartzen direnean, edozein sartzen denean Elizara, lehendabizi aurkitzen duaren begibistan daukagu organoa, ez? Frantziatik ekarria da, eta badakigu, organoaren armarioak adibidez, baitu urte batzuk, 1887koa da, armarioa, baina barneko egitura guztia 50 urte lehenagokoa zen. Eta badakigu, liburutan ere agertzen den bezala, organo hau dela Elizak izan zuen 4. Beste 3 aurretik ere izan zituen, Eliza honek. Baina, aurtengoa gaurrengoak ederra eta bere funtzionamentuan dago. Badauka. Begiratu dugu pizkat zerura, baita lurrera ere, hemen badudelako ere bitxikeri asko. Lurperatzen zituztela hemengo famili asko antzinean, ez? Bai, familia bakoitzak, herriko familia bakoitzak zuen hemen Elizan ere, lehendabiziko enterramenduak hemen izan ziren, Donesteben, Elizan, ez? Eta bakoitzak zuen zenbaki bat, eta gainera ez bakarrik enterramentuak egiteko, baizik eta Eliza ospakizunetan zenbaki horietan esertzen ziren. Jakin behar dugu baita ere, Elizan orain bai banko asko ditugula, bankuak ez, esertzeko bankuak, baina leheno bakoitzak, familia bakoitzak zuela bere aulkia eta eserlekua, propioa, etxetik ekarria eta urteen joan eta horrekin ere bazituela. Esan hori zenbakiak bazituztela eta beraien enterramentuak hemen. Gero ondoren pasatu zen Elizaren alboan izan zen hilerri batera, eta gero ja Elizatik eta gola kanpo, ez? Hausnarketa sakona egin dugu pizkate arkitektura erlijiosoan, baita, arkitektura zibilean ere, uste talde zarrak askoa ditzen dena, baduka ere zer esana, ez? Bai, zer esan handia, eta, egia da, Elizaren inguruan ere egin ziren kaleak dira eta etxeak ziren, aurreko gazteluaren baita ere inguruan, ez? Harrizko etxe handiak ditugu, eta baita ere badekugu, adibidez, duela 5-6 urte, aurreko apezak ere lan asko egin zuen Don Jesus Goldarezek, eta bereziki ikertu zuen etxeen izenen topografia eta izenak, eta baita ere liburutan agertzen diren fetxak, ez? Eta orduan herrian ere baditugu herri askotan, etxe askotan, etxeen izenak, eta baita ere liburutan agertzen diren fetxak hortan. Eta askotan, bai bertakoek eta bereziki kanpokoak, kanpotarrak ere galdetzen dizute, ez? Eta hau zergatik, eta askotan ikusi izan dudan gauza da hori. Oso politak eta interesanteak. Baita, jakin badakigu edo badakizue, Madriletik dirua edo egin dagero ona etortzerakoan, horrek lagunduzun pizkate hemengo arkitektura suspertzeko, ez? Bai arkitektura zibila eta baita ere erlijiosoa, bai.
1700 eta 70ko inguruan, hamarkada horretan, eginak dira hiru erretaulak, eta adibidez, hemen ditugun irudi asko, bereziki San Pedrorenak, Abilako Santa Teresa, Xabierko Frantzisko Santuak, eta baita ere, Errosarioren amaren irudia Madridetik ekarri zituzten. Eta, adibidez, Errosarioko amaren irudi hortan, adibidez, Luis Salvador Carmonak egin zuen, hau da, Espainia mailan izan zen eskultorerik famatuena 18. mendean. Eta horregatik, baita ere, bai erlijiosoan eta baita ere zibilean, Madridetik etorri ziren dirutza hori ere lagundu zuten, bai, noski. Oso ondo, Mikel, mi esker denagatik, gurekin solasten egoteagatik, eta beste bat arte, eta segidaian polita eta biziratxu. Bai, hola da, hala da. Hala kuidatuko dugu. Ondo ba, aio, aio. Aio, bai, gero arte. Alderdi desberdinetatik jorratu dugu Donestebeko ondare interesgarria eta sakona, pena bat da, baina saioek badute beti bere amaiera. Hemendik leku kitzikagarri eta ikusgarri honetatik, agur esango dizuegu beste herri batzuek ongietorria eman arte. Ondo segi, aio!